Hamabost egun lehenengo, beste 15 hurrengo, gehienok gaude etxean, gordean ezin bestean, gaitza iritsi da eta kezkaz gaude beteta, birusari beharrekin, bananduta elkarrekin, garbi aurpegi eskuak, garbiago heldulekuak, elkarrentzat arrisku, izardi ez du listu, borondatez bereizita, ez musuta ez bisita, leioetako txaloak, merezi duten eijoak, osasun zaindariei, eskerronez guztiei, etxean lanak ugari, irtetea omen sari, arrazoi ala aitzaki, hori inork ba aldaki, zahar eta umeak, lanak ditu eusteak, balioko aldu ikasteko, elkar hobeto zaintzeko, erein dadin maitasuna, hobetzeko etorkizuna, txar guztiak irauli, ez daitezen itzuli, dagoenekonak bagara, are hobeak hartara, gora gure trebezia, gora beti bizia.